Udal hauteskundeetan, PSE izan da garaile Eibarren. Aldaketa bakarra izan da zinegotzi kopuruan. PSEek orain arte zuen 9. galdu du EH Bilduren mesedetan. Eta azken honek, 5 zinegotzitik 0 jauzi egin du EAJari boto kopuruan aurrea hartuz. Zinegotzi kopuruari dagokionez, PSEek 8 izango ditu, EH Bilduk 6, EAJak 6 eta Elkarrekin Podemosek 1. PP izan da aurrekoan baino boto gehiago lortu dituen alderdi bakarra, 18 hain zuzen ere, baina ez dio balio izan zinegotzia eskuratzeko. Parte hartzea 7 puntu jaitsi da. Zentsoaren 67%tik 160%. Eta zentsoa bera ere baxuagoa izan da, 600 lagun gutxiagorekin. Auzoko botoei begira, PSE auzo guztietan nagusitu da, Errebalekoan kenduta. Hor, EAJ izan da boto gehien jaso duena. Kuriositate bezala, oraingo honetan 12 emakumek eta 9 gizonek osatuko dute udal korporazioa. Aquí hay dos. Dos que son iguales.